Artzain batek bizitza osoan gogoratzen dituen istorioak badaude. Hau da horietako bat. Behi Piriniarrak hazten zituen Nafarroako artzain batek sekula ahaztu ez zuen pasadizo bat bizi izan zuen. Behin batean, beste arraza bateko behitalde txiki bat gehitu zuen bere haziendara. Basatiagoak ziren eta gidatzeko asko zailagoak. Bere alboan euskal artzain txakur bat zuen lanean ardi txakur bat. Gau batean behiaiek ihes egin eta mendira igo ziren. Artzaina berehala abiatu zen haien atzetik. Ahalegin handia egin ondoren, behi batzuk harrapatu eta baserrira eramatea lortu zuen. Han itxita utzi zituen eta berehala gainerakoen bila itzultzeko prestatu zen. Oraindik ez zuen konfiantza handirik harengan. Gau hartan konturatu zen, bera behi gutxi batzuekin lanean ari zen bitartean euskal artzain txakurrak bere kabuz egin zuen.